Gauza asko. Hasi ginen orain dela 4 urte, hasieran lan egiten Errigorarekin, eta handik produktu batzuk etiketa jarri genituen euskeraz, baina gero ja bultzatu genuen plan bat, euskaratzeko plan bat. Eta adibidez orain fakturak, etiketa guztiak aurten ateratzen ari gara, baita txartel guztiak, baita harremanan sartu bezeroekin, baita sozietatearekin. Adibidez aurten ikastolen federakuntzekin antolatzen ari gara bizita batzuk egitera, bai Olibondo zebaietara, baita gure instalakuntzetan.